Laixiar irratia. Etorri gure kabina Laixiar irratia Batu zaitez gugaz batera Danon batera Laixiartzen txiste edala Arratsaldeon Laixiar zale, arratsaldeon beste aste batez uinak astintzeko prest datorren talde honetara batziarren. Gaur, pole positionien hemen gauz, Irati, Lola, Asier Totorika, Arratsaldeon. eta Asier Bera mandotan, Aupa, arratsaldeon. eta hemen aspaldiko Eta zu esa partez, presenta. Zu, Parkatu. claro. aspaldiko partez hemen bueltan dagoen eta oporrak amaitu jako zen, unai Hoxe. etxeita hemen gaur gidari lan eta Apa, txeita, Hoxe. ongi etorri barriro behar. Aspaldi jan hemen gurien egon barik, unai, Ja. eta, bueno, asko posten gara, zauzelako, Zera, benetan. ganera moderatzaile lanetan, ero, Claro. bueno, gidari lanetan. lehen komentetan ibili gara formula bateko kotxe moduen, 0-tik 100era. Ba, Segundo bai. gutxita. Tope, zabiz. Tal cual. Bueno, gaur saio paru dekogu, bai, bestak beste isorreta tropikal ukingo dugu bueltan, bai, gero Epa. se arraio tarte berria, Asier Totorikak aurkeztuko digun saio barrixe, bai. Gero txapako kidei, Bergarako irrati libreko kidei elkarrizketa bat egingo dutzegu, bai. Pasan asteburuen hemen ebilizien egun pasa eta batzuk baita gau pasa ere, eta euretako bai, batzui... bai. Batzuk Batzuk ondo bai. pasa bien hemen. Bai, Da, Bai. eguna ekarrikuz, gaur be bai, bueltan etorriko dira. hori da, Bai, hori da, berriro bai. ona. Abadetxe Uñetatik. esetua bien eta ja ez dauz norkatara abadetxetik, Eta gero dastak eta tartie be izango gu, eta amaitzeko Laixinger egingo, beraz, saio kompletu gaurko, Kompleto. Gaurko Bai, bai. arratsalde iluntze hau pizkat amenizetako perfektue. Eta pizkat berotzen Azteko egunean behineko balorazio egingo gu, bai? Lehenengo Ohitura irurek moduen. komentoko guz, ohitura Venga. moduen, bai? Hirugarren kajoien, hau da podiumeko kajurik bajuenean, lier daukagu, 377,80 punto gaz, hor poma sartute, Lierra secas. lierra sekaz, bai? Aupa, liarrosek. Aupa lierra sekaz. Beti hor pomadan, oso ondo. Bai, beti da, bai. Bigarren tokian, 272,18 punturekin, Etxeita. Epi! Ez dugu oso ezagutzen, bai, izen leike. Hala, mar. Ez da egiz esan izen gaur aztione potra pizkat eta galdera erresak toko jatez, eta bueno, hortxe Bai. pomadan egoteko aukeriaz nabil, osake, Bueno. posin Epa. momentuz. Ondo. Zuzaile etorri zara zu Ah, gaur irratera. Bai. Espero dugu asteburuen klasifikazio hori ez asko zapustie. Zuri Eta- jabardi jatzu, zuk Laixiar erraten ja esan dozu Ja. ondo zu esela, así que paparrata jabardi eta jatzu. jueneike, Hori. bai. Punto. Eta placer handi bada Lier Osetaren atzetik ibilti, eze hori lehenengo juetien moduen da. Lier Oseta Bai. egunean behineko Bai. jainko bat da, beraz, bueno, Bai. Aupa, liarroseta. Lier Oseta Gatxalo Laixiar directamente. irratian lehenengo eta nik esango neuke munduko lehenetarikue, bai. 386,79 Wow. puntaren puntan betiko lez. Bueno, eta, Bai. bai, eta, bai, azkenengo bai ingoguz? Azkenengo... Azkena. Venga, Azkena ba. biak. Azken biak. Edo, azkena. Así que redoble eta guzti, Bai, Hori. azkena, 35,47 puntorekin, hau da, askotan astu inako itie, eta endauenetan ez da oso ondo, Eskasebilidad. Amaia nahi dia. Amaia, ez dakigu aje pizkatekin harrapo zaituen egunean beinek edo... Zer? Bueno, hortxe. Aztelen iringo aben, da gero astu gengo jako. Eta gero astu. A ver. Eta azken Bai, aurreko... azte lehen nien jaben, eta ja. Claro, ingo aben txartu eta zango, bai, ya, Ahí está. Eta azken aurreko Maitatoto. Maita Epa, Maita Toto. Toto, 52,92 puntorekin. Venga, txalo batzu Maita Toto. Maita Toto. Gaur ezin da geuena bertatu, baina esan duzku, zuzenien ongo dalen zuten. Bai. Oso antisistema Bai, bai. Maitatoto, azte azkenienen, 6 aserta 41 segunduen, eta Eta ja. esan, me retiro. Punto. Eta ya está, gaur arte. Egoazten nien gainera. Hori da. Ba hori astiongo egunean behineko Laixiareko taldeko errepasue, bai? Aipatzio bai, pasadan astien komentatu dugun moduen asteburuen larun batien Arrosasareko 20. urteurrena ospatzeko saioa edo eguna aukin gainule hemen... Bai, bueno, eta izen zien topaketak. Topaketak. gehien bat. Bueno.
20. urte horren abe ospatu zan, horrekin batera, baina topaketa batzuk egin ziren. Hori da. Eta egune gozoko egitalau oparo bat egon zan, bai. Gero Gabien luzatu zana, oso gustora egon ginen bertan, uste dugu oso aberazgarria izan zana gainera, bai guretzat eta bai gainontzeko guztizentzat be bai. Beraz, posik gauz. Otz galanta jaben, baina bueno, aguantau ginen. Bai, gainera eskerrak amon bihar dautzegu Goiuri, Asier, Carlos eta Mariri monbitzegu eskerrak, zaitik inoskun baskariz eleganti eta oso gozue, eta oso ondo sartu zen gainera. Bai guretzako eta bai gabeko kontzertuetako. Hori, heldu zen danetako. Eta ganera, egiz esaten hasi berbagara, gero bastante berotu gainun ambienti, beraz. Bai. Aitzaki bako egun. Horrez dago ezer esater. Hori da. Eta ja, sarrera bukatzen joateko, komentatzi bai, urtero lez, bueno, pasan urtiek endute, pasan urtie izen zan moduko izen zalako, bai? Hien abenduen lauen, urtero lez hartuko dugu oiturie berriro be, eta isorretako bier asoka antolatuko dala isorretan, bai? Askondo kaleko karpan, iba asoka, bai? Beraz, Durangoko asoka dala eta be bai, jente txue ibiliko da, isorreta bertagan be, jentie ibiliko da ziurrenik, ganera Garagardo ederra eta artisaua ambiente politxe egoten da. Dastatzeko aukeri janari sebe egoten da. Hori da. Bai. Kontzerturen bate da ipintzen da bai, musikie. Aterpie ganera, hori besta balasorik. Jateko begoten da. Jende berue, otzik ez da hongo. Hori da. Beraz, bueno, emetik luzatzen dutzuegu gonbidapena eta hurrengo egunetan be joango gara pizkat egun honei buruzko azalpen gehiago moten eta publizitate pizkat. Eta igual elkarrizketaren bat be lortuko gu euretako batekin, así que hori da. Edarto. Eta orain bai sarrera bukatzeko komentatzie be bai, biz arrasaroak 13 goizoko 11etan hasite, bai, egongo dala hemen abadetzien bertan bilera ireki bat, bueno, pizkate etorkizuneko abadetzi horren inguruen pizkat hausnartzeko, bai? Hausnarketa egun nahi. Hori da, bai. Hori da. Herri osoko jentieri zabaldute. Bai, herri osoko jentieri, hemen inori ez dutzugu txarto gituko eta atzie guzt danori zabalduko tziau. Ideiak ondo etorriak izango dire, ideia ezberdinak, horrek aberazten baitu abedatxie. Eta bueno, egun beder bat pasetako aitzakisa ederra, bai. Gero ganera Baskari herriko jagongo da, eta seguramente ambiente ederra egongo da. Dano sauzi egon bidatute eta animo zaitie mesedez, bai. Eta honekin hau esan da, ja pizkat aceleradora zapalduko gu eta martxan jarriko gara. Mandela kalean da
Arratsaldeon barriro bueltan gauz hemen, Laixiar irratian, Laixiar sale, Arratsaldeon Gabon, eta aspaldiko partez gaur bueltan Isor eta Tropikala saioak ingo dugu, Opor luze batzuk hartute, bueltan gatoz, asaruagaz batera, freskuriaz batera, freskuria guzti dainako eta, bai? Eskerrak zatozela barrio bueltan, zenik udau zuen, da oin arte, ez dut zerta duen poriaz, da txamarrak, da arropiaz, egun baten bez. Ez que eguraldize ez da zientzia exacto bat, horregatik etortzen gara hemen laguntzeko asmo. Taposten gara. Ganera gaur, zelan aspaldi baten Isor eta Tropikalik ez dugu nein, pizkate azkenengo hilabetetako errepaso txiki baten gogu, bai? Udazeratik hasik gaur arte, bai? Ez dakiz ez sensazio kingo zuen zuek, zei hau die pizkate atzin geratzen jaku, bai? Baina pizkate buru ekarriko barriro, bai? Eta komentetie udie izen dela orokorrien lehorra, baina freskuratik joen dela, Bai. Eguzki ordu gitxi haukin joguz, batez be ustaile eta abuztu hasieran, ez dakik gogoratzen duzuen, baina gogoratzen dugu, lainotute baino esan egoten, ganera, txarrena da, lainotute egon arren euri pesabelaiken. Uda eskasa. Oso eskasa. Edo zertarako. Bai. Baserri jarrentzako eskasa, bedarrik izagalako azten, eta ondartza joteko eskasa, mundu guzti jarne haute, bai? Baserri jarra, bai turista, bai, da mundu guzti jarne haute, bai? Oso eskasa. Esan bihot, poteorako eguraldi aproposa dela, lainue eta euriri bapes. Poteorako erra, ganera, kokotak eta erretako fenomeno, kokotik eta ez du erre, uda hontan, bai? Baina hori, ustaile joan zan lainotutik esango neuke ez euritzutik, oso lehorra izen baitzan, bai? Eta gero, abuztuen lehenengo amagostaldik aurrera hasi zan pizkate egoa izen bat etorri zan, bero bola txikire mape bai, eta bueno, ja pizkate hasi zan asuntu egon kortzen, bai? Hori bai, lehortik aurrera jarraitu aben, eta irailien, gogoratzen baldin bazari, oso egun honak hau ingainu zen, oso denpora ona. Oso iraile hona indau. Udie irailien indau. Bai, udie irailien indau, izan da, berue eta oso lehorra, bai? Ganera urten, beruek hauin jau, udiek eta beruek hauin jau ezaguarri bat oso ekaitze egun gitzien jauela Durangaldien. Adibidez, Nafarroan eta Arabako goaldien eta Errioxan eta beste inguruko beste herrialde batzutan ekaitze egun asko gondi, baina Euskal Herri zen Euskal Herriko iparraldien, esan da egun Kataurizuli aldien, oso ekaitze egun gutxi egon dio. Horruen, horrepe, lehortie areagotu egin dau. Eta urrizebe oso berotik joan da, oso lehorretik, eta benetan ja asuntu serio jartzen hasi. Beitu zelako San Miguelak inozku zen? Bai, itzelak, eta San Fausto epe bai, esango neuke. Bueno, eudazken kulturala bai, parkatu, eudazken kulturala. Eta ja asuntu serio jartzen dibil izan, lehorti ede haukionez, bai? Eta eskerrak etorri jakule gure azaro presiatu eta maiti, Euskal Herrizien hilabeterik euritzuena dana, eta pizkate ganetik erregago baituen, temperatura pizkate egonkortzen hasi die, sasoireko, freskatzen, eta pizkat nik behintzek eskertzen dut, freskura pizkat. Nik ez. Ez, ezta? Bueno, geura asalak eskertuko dugu, asaleako. Pasan aztien Euskal Herriko... Oso ona. Bai, Formula Noruega ditutzi batzuk. Hoxe. Ganera pasuan aztien Euskal Herriko mendizetan be edur pizkate izkun, bai, Pirineoetan zer esanik ez, eta hemen be... Anboto puntan eta sosarria ben, igual? Anboton ikusiena benein, baina esan nahike, lehenengo pertsonan bizi izena ben, Gorbeixara jo nintzen eta arrabatik gora edurre zuri gozan. Argazkiz dago konfirmatzen dauna bai, eta hotz latza pasaute, baina ume baten boduen disfrutote, etxe aldu nintzen, lehenengo edurre ikutute. Eta Euskal Herriko menditu entorretan, Pirineoetan zer esanik ez, horri du erreman eta kapa erra egongo da. Beraz, gure damenak badeko nun disfruta Euskal Herrian edurraz, bai? Eta ja gaur egunea etorrik, zert dugu asteburuen aurretik? Biziar esan digun temperatura freskuekin jarrituko dugule, 10-13 bitarteko temperaturak. Gabaz ez da ularrei freskatuko, lainotapak izaukingo guleko zeruen, baina egunez bez da berotuko. Eta euri askori pestu espero, izetekotan sirimiri pizka eta azkenen gorduen. Beraz, biziar hausnarketa egunera etorteko, kriston aru egongo da, bai? Lainotute euskirik ez, euririp ez, giro bikaina hemen, beraz, animaten zaitu egu. Eta gero domeka da begire, batzuk agia egongo sari edo gara, baina euriz espero dugu, bai? Euriz espero dugu goizen behien, 15 litro botati espero dugu, temperatura freskotik jarraituko dabe, eta atornaztien zierbe, gitxienez aster diraino, euriz eta freskura kontuek. Gero horti aurrera ikusiko guz, egun askora goiez, bai? Beraz, badakizue. Zira edo aterkine ganien aukin, Unai etxeita eren gomendioa jarraitu, eta asertetan espadugu ez borronkari bota. Bai, bale azte bona pasau eta aurrera!
Kantu bat azten dut taula gainean, fokoa berotzen ditazala, begia jeitsita konturatzen ez arroparik ez dudala. Publikoari begiratu, nagusiaren aurpegi ezaguna, pankarta batean diozta revolution is in your heart. Eta dena aldatzen doa. Ta gero tromba, euriak bustitzen du guztia, eta kordeak daramatzat korrika ez talpebila. Ez da lekurik arkupetan, ez da maitearen aterkipean, kantatzen ikasi beharko amaiera gabeko euripean. Bizitza eferbezentea gaura, eta nabidero. Bueno, eta Geto taldearen Evolution abestia entzun da gero, tarte berri bati paso emongotzi hau, bai? Asierto Torika gaur ekarri eskun Gozea Rayo tarte berrira, bai? Hola, Gozea Rayo ahoskatu bida, holan ahoskatu bida, importantia, bai? Ondo ahoskatu duzu. Konta izkuzu pizkate zertan datzan tarte berri honek? Benetan nahi. Ba, betxu, kontako txuet, zelan okurri jaten hau ekartie, gero ikusiko zuet zer dan. Gozea Rayo horregaz apur batean hartuko zuen. Aurrekoen... Guazeneko... Bai, asier... Guazeneko logo eta pizka eta aprobetxetan, ez? Da, betxu, izenleke. Gozea Rayo... Horako montajetxu bat. Eta... Itxan, telefono edekete bat.
Eta, betxu, kontako txuet, aurrekoen neberi zabalduna ben, afariz de preparetako eta neberi zabalduna ben, eta derrepentien alako sorpresa datu ben, gazta ikuña bat emota bena galbalien barruen gordeta. Eta, esan que sorpresa más buena. Eta hartu naben, kutsi bat atan naben, zabaldu naben papel albala, eta, hor bai sorpresa hartu nabela, dana berde enge, mo pillo bat, likenak, ero ez dakit zerrebo esan hor. Ekosistema propioa sortu zan, bai horre laktobacilusak eta LK6 immunitas eta hone danak. Danak burrukan ibiltzen. Hiri barri bat sortua bien, beste zibilizazio barri bat. Eta, bueno, zer esanik ez dago basura joentzala directamente, gazta izati hori, ez dakik guze gazta izan, borre, ez dakik nundiko izan. Queso azul. Gazta izan. Eta, burure torriaten, bueno, pentsetan, Roqueforra bera be, bueno, gaztai ustela moduen da. Bueno, berez jogurreta be ustelak die ez da, ero usteltzen hasieikue, pero, ez? Ez, horrek fermentaute dauz. Bueno, vale, orduen kriston fermento. Bueno, usteltzie eta fermentazio ez dakit igual izan diskuti doi esan, baina, bueno, bata kontrolaute dau eta bestia kontrol bakue da. Orduen, bueno, oso urrin behena zibili orduen. Ez ara ibili oso urrin. Baina, bueno, etorri jatesan burure, bai Roquefort, gaztaile, ero bai, ez dakit jasetuko zuen, kasu marzu daue Sardinian eiken dan gaztai mota bat da. Zukadari zesari zengo zu? Nik, bueno, zeu zer badakit, zeu zer. Gastronomia ekarti asko gustatzen jate, ona irratire, eta, bueno, gitxiten ekartzen dut, baina gaur be, eukinot aukerie. Eta, kasu marzu hori da, Sardinian eiken daben gaztai mota bat, eta berziz deko barruen, deko zela arrak, edo kokuek, edo, bueno, larbak. Koko arrak. Bai, bizirik, hor bizirie. Izorretan koko arrak, de toda la bai, bueno, hoxe. Eta hor bizide, ganera esaten dinuen agaitik, ni Sardinen egon da nau, baina hori enaben aukerie probetako. Baina dinuen agaitik horre koko arrak horrek 15 sentimetroko saltuek behiten dabe. Salto egiten dabe platerien bertan. Pertigi ebida garrekin. Salto, 15 sentimetroko salto. 15 sentimetro saltuek egiten dabe. Hostias, Horreke, esan gure hau proteinas beteta duzela. Bai, horreko proteina, del lácteo, de la carne, danetik. Eta zuri ipiniko botzuen hor momentuen zure begi aurrien jango zinun? Nik bai, asier. Unai etxeitak bai. Begi aurrien, baina distantzia ze. Holako kokoar batek salto inezkero begi. Eta ahora sartuko zinun? Ba, bueno, ez dakit. Baina hori ez da mobidea. Hori ez da mobidea. Oina esango ez tezue, agora sartuko zu esan, ekarri dutzu esan, bueno, jakiak, ero. Horregaz, pentsetan ebilin nintzela, hasi nintzen begitzen, da ona ekarteko esperantziaz, holako jateko arrarue. Jateko arrarue, nik Googleen ipinean komidas bizarras ipinina ben, topetako. Eta begitzen, da gehienak ziren asiatikuek. Bau esan Europa inguruen badauz asko, eta bueno, guriek igual egun norentzako arraruk izango dira, baina guretzako oikue dira. Eta gehienak asiatiko ezin, orduen pentsagot oinguen Asia edizio nengo dutela, Gozea Arraiona. Beraz gaur izango da Gozea Arraio Asia edizio. Asia edition. Igual ez da Europa, Gozea Arraio Asia edition. Gauza desango txute Asier Totorika gure Gozea Arraioko nausia, bai, gidaria. Guretzat jati dainoiku bedan txarrize, beste kultura batzuetan kriston sakrilegizu da. Bai, ero beize berabe, indian, gero batatuko dugu moduen. Gauza da sakrilegizu izetie, pizkat gauza kultural edo religioso gaitik, eta ez da da naski moten dozkun edo ez. Eta karakolako bai, Gente asko karakolak jatiena. Eta Sudamerikako gentien txat txipiroie jatie. Bebai. Da barbaridade utxe. Hori aipatzea buenaz, ze ganea, ez bakarrik Latinoamerikan. Medusa jaten dugu zela. Ez bakarrik Latinoamerikan, Leioako salaritza eskola nik este nabinen emoten mentzpadu behik ezi behin dut apurtxo bat. Eta hanik este gendunien, konto oskuen behin etorri ziela Alemaniako ikesliek, interkambio. Eta, irakasli gure hotzi esan erakutsi, hemengo plater tipikuek, eta dainotzi esan txipizek tintan. Eta prepababi esan, odo beste tal, da venga, probaen guz. Da eureke esetz. Hori gauza baltz hori ez da bila, probaen. Ni por el forro los cojones, sabe? Da ez hemen probau. Bat amate probaen, baina gehizenak, bapes. Gure amama zaintzen eta nire isekon ama zaintzen gara izen bebai egonda da bolan, ustot, Uruguaiku esala Andri oso magia gainera, oso langile eta oso magie, bai? Eta arek,
ez txipiroiek, baina ez gambak, ez langostinuek, baina ikusi beze esan gure ine. Joder. Jesus, ban. Gure txageiz jau. Bai. Hangan era ez da ja Mexiko aldera badan, ero Ecuador, Bolivia horri inguruen, baina ceviche be asko jaten da. Arraine eta olako itxaskize gordinik. Gordinik ez die, baina, bueno. Bai. Nik seguro ez da proba, baina bueno. Jaten egin da. Zein? Langosti, Bai. Baten jaten egin da. Bai. Baina, bueno, aurrera daigun, eta hemen ekarritzuen nik lista bat 8 jaki ekarritzuez. Eta, bueno, esango estezue, ia zer iruditzen jatzuen, da ia probauko zendu esan. Vale, venga. Lehenko eta hasiko gara, suabeenetatik esan daigun, eta, bai, bueno, suabe ez da, baina ezagunena bada, hau lehen hau, igual esetuko zue bintzet, Japoniara joango gara, azteko, eta han jaten dabe fugu deitzeotzien arrain bat, eurek fugu erolako oso zerrezetotzie, globo arraine da, pez globo. Bai. Hori pozoitxue da, nero? Pozoitxue da, bai, horregatik da, arraro esan digun, tetrodotoxina deitzen dan veneno ero pozoin bateko. Oso fuerti gainera ustot, ez da? Oso fuerti, antza arrain baten venenoaz, 30 persona hilik ez, bapatien. Eta horretako biherdia, gure asierrek ipinizku musika de tertulia. De tertulia. Eskerrik asko. Eta, bueno, hau arrain hau jateko, sukaldari aditu batek egin bidau ebei, ze bestela, esposu ondo ebeiten, esposu ondo manipuletan, hori toksina hori okelien sartzen da, eta jaten dozu momentuen, butrinora. Directamente al butrino. Ileiken zara, ze ez da antidotori ganera. Ez da ezagutzen. Baina, antza manjar bat da. Egiz esango txut. Nik sapori gaitik jango naben, baina aukingo naben bilurre gaitik enaben jango. Eta esan nahike enabela jango. Baina esaten botzue honek tipuek ez da gizen baten jau esela eta ez da lain horri lauda beste berak asko dakila eta baina fiziako zinen horraz tipuaz, ez eta esetzen? Tipo, bai. Tipe. Mardiñako, tipe. Tipex. Esto, bueno, ni japoniarrik ez dut esetzen bapez, da hori behen euko esetuko, baina... Bueno. Ni ez nitze, ez noan probok, bakarrik paranoia gaitik erukengo nabena. Ja, ni baukin kriston paranoia. Bueno, nik usteot paranoia, nik usteot benetan benenu jaten mozu paranoitako denporari bestu zuen. Bai, hori gize da. Probeu da segi duen, pentsando, bueno, ez da gizien bat ireuko da ben horrek, erialdi horrek, o gaixo aldi horrek, baina, bueno, directamente hile ingo zara. Hola, eta gero repatrio bizaitue japonetik. Nik nahiza japonean. Nik nahiza dudia zil, hiltxie baino. Directamente. Bai. Muy bien. Bueno, oixe, lelena asasigara, suabiena asasigara, eta ez du proboko. Bai, Baina ez du proboko, veneno enbilurre gaitik. Claro. Sapori gaitik bai, Bai, bestela. Bai, bestela, arraine da, ez da eurek guardin pentsando jaten da bela, sashimi erolako bat. Sashimi. Eta, bueno, salto ingogu urrengora, Kamboiara jongo gara. Eta Kamboian oso oikue da antza tarantula prejidue jatia. Hori jango neko bitu. Betu, hori nire bai. Nik ez. Oso Kriski. Prejidue egiten dabe berakatza eta beda rusentxuekin. Fenomeno. Eta la vinagreta. Bai, hoitxe da, gustu emoteko. Oso oikue da antza kaldien saltzaiek topetie. Olako, horrein tarantula saltzaiek. Gaina uste palo bat ez. Palo bat ez. Oitxuri edekie hasi inguruen palo eta asko jateko, baina hori antza ez da paloetan ipintzen. Eta dinue oso gozu edila eta oiasko eta makeiauen arteko gustu edekiela. Eske, gauza bat esango txut eta ez da guzurre. Donostin, Matia kalean, ez da gizan ditzen da noin ez duen, baina Platero eta Trikuarrin aurrien dauen taberna baten, bai? Jandadekot kokodrilue, nik. Kokodrilo prigidue. Eta da jartue, ze da, arrain eta ollaskoen arteko sapore bat dekon gauza arraro bat. Hori dinue, bai. Gozue, oso gozue, Nik entzute deket. Oso sapore berezize, ez dakit. Ordura arte sentitu ba,
percibiduako sapori da. Ja. Eta ollaskue eta arrainen arteko sapori eta testuri ebe bai, eh? Nik entzun dedeket, dala jan aldozun ollaskorik gozuena. Ba, behitu. Bai. Ba, ni kokodrilo bejango neuke, eh? Osa, Nik duda bai, barik. Tarantula be bai? Bai. Tarantula bai? Saporen asuntu esan dagoenak, krujiente badau. Hankak deko zuletxuek. Bueno, es que niri horrek botarazte oso atzera. Krujiente badau bai, ez badau krujientes. Hankak endute, gero horre gorpetzen. Beste gauza uletxu batzu behatzen da guzta. Crunchy. Bestela enleike, erosi behin leike da etxien prepau. Es. Kalien, ez da usetan kalien. Tarantulak. Bueno, ez da usetan kalien erosi behar, etxien be kozinau leike, bizirik erosi, eta kozinau. Bueno, eukingo da euren tekniki eukingo da. Ai, ama. Bueno, hau probengo gendun, vale, bien. Bitek bat probeko gendun. Aurre gengogu, Indiara pasoko gara. India hortik urbil dau. Eta Indian, eraten dabe, Indian badakizu behiek sakratu edila. Orduen, pentzen dan dabe, behizen txixek osasunerako onurak deko zela. Eta holan saltzen dabe, behizen txixek saltzen dabe dendatan. Destilau eta jarabe baten moduen eraten dabe. Bento piz de baka! Coca-Cola pizka bota eta izotzakin. Saltzen dabe, holako poto hori batzutan. Eta, bueno, ez dut oso ondo begitu, ez da hori ze basan potue, ala transparenti basan, baina, bueno. Nik esango nuke hori izango zala, ez? Bueno, txixe da barrupe, tu que sé. Bueno, edo, claro, transparenti izan alda. Baina hori ze, bueno, ez, transparenti izan ezkero. Bueno, barren da. Bueno, hoize saltzen dabe antza, bueno, eurek uste dabe osasunerako oso ona dala, beize sakratu edan nenien, jo que sé. Hori kaka bejan da izela? Nik ez. Kaka ensaladan botaten dabe. Serio? Ez da betzetan, bueno, ez da tapau. Espero igual asalen emoten da kuti zentzako eta. Unai etxeitak hori esaben eran. Hori proboko zen duen? Ez. Hori ez. Vale, bueno. Nik oniñan ez da proboko bat bez, esan duzunetatik. Ba, pentsan do, tirati bape probo hori gatuko zaela. Aurrera indaigun, eta oine iparraldera joango gara, Ego Koreara, iparraldien du, baina Ego Koreara. Eta han jaten dabe, sanakji erolako zozer deitzeotzien plater bat, eta honek die pulpo txiki batzuk, pulpitxo, baina gordinik jaten dienak, sesamo asizekin eta sesamo olizioegaz. Gordinik, Gordinik, eta ez maz, biziri dauzela ebeiten dia, eta orden platenen ipinen dutzu esenien, mobidu jendien dino. Ez die mobitzen, usteot platenen ez diela mobitzen, baina agora sartzen dozu nien, eta hainke egiten dutzu nien, orduen bai mobitzen hasten da bentosak pegau egiten die, bruta, paladarrien. Hori jango nebuen. Nik ez. Ago zeruen. Nik hori ez nahi jango. Eta antza oso ondo mastiko bida, iruntzi baino hori nauz, bestela ito alzara. Estomago honek jotxu bentosa. Bentosa, ez darri zen neinezkero, bentosa, da hor geratzen bada, adios. Claro. Eta, hauxe da, sanakji. Hori bastante... Hau proboko zen duen ni. Iratik figo zetz, eta nik ez. Irati, hori igual bai? Ez que... Osa, tarantula brigidu bat ez eta... Tarantula fijo ez ez. Horrek, emotazte paniko asko. Tarantula ondo pergidute crunchy. Crunchy ondo, du. Ja, baina, ez que ikustiek bakarrik hori... Hor, uletxuekin, guau, botakazten osatzera. Igual, rebosa butongo asan, irati. Ba, espot ikusten tarantulie. Edo kroketa tarantulie. baten barruen sartute hor, hankak. Hor igual bai. Mejilloie moduen, ez? Mejilloie bera niri, por ejemplo, ya te gustan, baina ya rebosaute eta bado txikitute eta... Tigre bai. Orduen ja bai. Susana vicioso bat, así. Hori bai. Jo, es que tarantulin formiek eta holan... Ez. Bueno, orduen iratik, mementuz lautik, bapez. Beka, vale. Eta sanakji geratu gara, ez dugule proboko. Etxeite bai izan dago, ez? Bai, ni jango nuke, Onartzen dut izango dela pizkate askerosilue, bat ez bete esturie gaitik, oso... Ja, hori bai. Pulpo bat, gordinik. Hori da, baina bueno, jatiatik, azkenin ninaz... Hori igual, el que menos me importa. Bueno, vale, egunen baten koreara basuez, kontoko eskuzu. Ia zelan sinakji. Aurra endaigun. Zer nahi dozuz bi sinakji. Txinara bajatuko gara, eta handek holan plater jaki ezagun bat eta antzamanjar bat dana. Deko itxena, bueno, euskaraz ipinitzet, mendedun arrautza. Erdera estopo dut, huevo centenario. Eta da,
arrautza bat. Ke mala pinta. Usteldu. Arrautza bat, buztin, errauts eta kare aseiniko naste baten gordetan dabe aste batzuk edota hile batzuk. Segun Mastai ni tan mal. Eta horreiten da ondu, ero ez dakit. Usteldu. Eta ataten da bienin da, zabaltzen dozunean, barrutik dau baltz-baltz. Baltzi ditzen, baltz, tono berdiekin, segun zenbaten pora izten dozu. Tono berdiek ez, oza, baltza bakarri bada bueno, baina eske tono berdiekin ja... Baltza, ganeo lan gelatinoso moduen, ze, karo, zuringu ebe, zelan, kuajau iten da, ero moduen. Eta, bueno, hoxe, antza, amoniako eta azufre, usein handitzedeko, baina gero oso gozu behi da. Me hori zejaten da holan, sin más. Bai, gordinik badeko bere prozesue, bere zukarlatze prozesue, hor fermentazio zer dan horretan. Next, ez da? Bai, total. Next. Bai, nik hori ez... Ez leuke jango hori. Eta zuk? Hori ustela. Eta gainera usine holan amoniako usine badeko. Arratz ustel usein hartzeko, juen zaitie... Zera, uratzara, hor... Kampo Santu hostietik aurrera juen da, bada uratza hor kristone arrutzu... Agua sulfurosa erderaz. Bai. Gu proute deku bai. Asiertotoketan nik eta gure kuadriako hainbatek proute deku. Eta nire aikikie, bertan bizizan pizka gora txoko baserri baten, jugueten zinara eta gorpuz guztizik emota bien asalantzako oso nahi da eta pubertaruen apnea antzako eta kranu antzako eta oso nahi da. Apnea beste gauza da. Akne, hori da. Aknea beste... Karekin edo, zerekin, segun nun. Bai, depende. Baina bai oso nahi da, eta horren useina euko dau, honek txinako mendedun arrautzak. Eski jau zin horregaz. Bueno. Suerte. Hau orduen, suerte, mendedun arrautza aurrera. Eta oine Filipinetara ingu salto, urrengo jakize. Eta hau be arrautz bat da, beste arrautz bat da, baina hau ate arrautz bat da. Orduen, zuek imaginau, hartzen dugule ate arrautz bat, ate paita, ernaldute. Bai, hori guzti. Eta 18 egun deko zenien horre feto horrek, egosi egiten du, eta gero zabaldu, eta urtengo jaku 18 eguneko ate feto hori, Egosilla, evidentemente jamon jorra moldien formi eta panbimbo moldien formi hartzen duen moduen, bera formi hartzen dau, bere jugotan egosten da, eta antza oso gozue da, eta propiedade afrodisiakuek eta antza bai. Hoi da lo puto más. Next. Balut deko izena, ez dut esan, baina bai. Vale, oso ondo. Hori Filipino untzako. Hori, next. Filipino. Hau bai, joa. Filipino jango neuk ez. Momentuz, bat jango euk ez da. Nik bai, etxeitak bi, ez? Etxeitak bi, zuke... Pulpo edo jango neuk. Pulpitxue bai. Nik zero. Hau menu hau gitxik jandu, baina hau menu hau tragetako edateko birko gu. Ja, behi txixegaz gogaituen gara, eta Txina jongo gara barriro be, zehanteke zerreran. Han Txinan likor de lagarto egiten dabe moduen, lagarto likorea ero egiten dabe moduen, lagarto batan sartu, botilla barruen sartu. Beste variedade bat deke, eta da arratoi ardaue. Eta zer egiten dabe, ardau botilla baten, arratoiek bizik sartu, laburo bost, topa duten lekuen ipinan una familia de ratones. Ya, ¿cuántos son una familia de ratones? Ya. Igual 100 y la madre. Baina... La madre, sí. Baina bertan sartzen da bez bizirik, eta bertan egiten die ito eta fermentau urtebetez. Bai. Eta... Urtebetez. Eta, bai. Bai, desaparecido iten, baina. Bizi, ba... Zuk ez dakizu, baina Riojan hori inda bizio, zuen, o sea, se han metido cabras. Dentro de una botella, ¿cómo van a meter cabras? Dentro de una botella, no. Dentro de una botella, ¿cómo vas a meter la familia de ratas? Palangana bate. Bai, zelan ez, zulotik. Horreri putze, baina jatzu,
Eiatxu gelditzen lekurik ardau esartzeko? Claro, eta zinatzu sartu hor familia. A ver, familia una familia de ratones. Familia tradicional, padre, madre, hijo, hija y abuela. ¿Qué botellas tienen por ahí? No me jodas. Es. Bueno, va, igual. Vale. Está aquí, la 5 litroko botiak. Vale. Hola, nebilan, una familia. De fuente fiable beti, eta bala nebilan. Antza, esteko usein txarrik, baina guztue eskasa baino eskasa guedeko. Bai. Imaginetan dugu. Osa, eure saltzen maia guztu eskasa baino eskasa guedeko. Ja, orduen zetako prokogu. Bueno, ez da que jaurek ala no que esan. Hombre, ahora ikustako ya, que diñen nik. Irati, tekile be guztu esera baino eskasa guedeko, eta zuke garra... Ya, vale. Ba, esa por eskasa guedeko, baina este no tiene ratas. Ya. Vete a saber, zer dekon. Patata. Es zelan. Agabe. Bate daki... Eta agabe zer da, igual. Bate daki bilboko txosdako kalimotxok zer dekon eta hor bilden gara. Eta zer esteko. Zerrez. Bueno, vale. Ba, bueno, antza, arrato jardaue, gibeleko, asaleko eta asma arazuentzako oso ona da, onu egarrez da. Eta, alan hartzen dabe, toniko moduen, ero esan dugu. Eta, bueno, honek, ardau honek gorpurtxarra itxibotzue, ero zapatuen, ero barikoen, ero domekan, guenien, guruzuenien parrandien jozuela eta aurrengo gunien agideko zuela, a Filipinetara, parkatu, Mongoliara joango gara, zehan deke agientzako erremedio itzela. A ver. Amaitzeko, hemen itxibotzuet, erremedioe, terriblio. Hango, zera tradizionala da, tomate zukue, binegrie, ospina, eta ardi begitzeek. Holandanak nazteu. Da barrure. Run, nene pasapueti pasau. Qué bueno. Eta tra. Da barrure. Tra. Antzaekoz, batido. Vitamina asko, eta zerak esatea moduen, funtziona, dinuena. Antza, funciona. Funciona. Es que o resucitas o te mueres. O sea, ez da berdiko... Hori da, niri txikitan esate hostin moduen mantzaniakin. Edo o vomitas, edo ondo pintzesara, o sea... Hori da, Asterixen pozima moduen. Hori da, bai. Izango da. Segurenik, arrepegungo esan, ardi begizek, edo soser, bentsat. Ba, bueno, da... Hau ze itxen da geurko preparutzuan menue. Gogoratu laixiar sale, come mierda. Bai, hori. Come mierda. Horretako ipini du urrengo abestiz, pentsau deitxuen zer jaten dozuen, da buelta bat emon deitxe zuen. Eta pentsau duzuen bai, beste leku batzuetan jaten baldin bada, hain txarra ez da izango bez. Bai, hori egitze da. Bai. Baina, bueno, amaitzeko, hemen itxikotzu hau, lapoia harrako zen, pentsau, come mierda abestize, hemen buelta bat, eta urrengo arte, eskerrik asko entzule. A comer mierda al McDonald's. Colorante autorizado, azúcar refinado. Esto está envasado al vacío y tiene la fecha de caducidad. Ya lo ves, controlamos tu seguridad. Si las fichas y te enterramos, enterrador con guantes higienizados. Ya con el asunto del papeo, ahora me doy cuenta por qué somos tan feos. Que tenga buena cara es lo que importa. Anuncio con maciza y asunto terminado. Ya lo ves, controlamos tu seguridad. Si las pichas, te enterarás de las ventajas del control de sanidad. Come mierda, vitaminado. Come mierda concentrada. Come mierda deliciosa. Come mierda y pagarás. Ya lo ves, controlamos tu seguridad. Come mierda con proteínas, es el papeo del futuro. Come mierda, come mierda, come mierda, come mierda. Picatan.
gaurkoan Txapa Irratia. Eta bueno, hemen gaur barriro be, Aitor Pekatari tarte honetan, bakizuen moduen hau elkarrizketa tarte bada, eta lehen komentau du... Tarte serio bat. Serio. Eta lehen komentau du moduen, aurreko zapatuen, berton, izorretan abadetxien, hemen bertan, Arroza Sareako topaketa kantolatu gendu zen. Eta, bueno, hanukin genduen aukerie, beste irratitako jendia ezagutu, arpeiz ipinitzi gaun, botzari, eta loturak eratzeko aukerie begon zan, telefono ekorri biltzien alde batetik bestera bueltaka, eta lotura horietako bat, amarretatik aurrera egin gendune batez be. Noski. Hemen dau, geuaz, telefonoen bestaldien, euren Bergarako estudiotik, zuzenien, Txapa Irratiko, Jon parkatu ez, Kepa, eta Unai behortik egi dau, ez dakit jaio dan. Arratxaldeon, Kepa? Arratxaldeon. Entzuten gaituzu? Nik ondo. Oso ondo. Geupa bai zuri. Perfecto. Geupa bai zuri. Bueno, lehenengo eta behin, eskerrik asko, laixia erratien egotia etxeik geuaz. Geupe egon ginen zuenien rekal egon zan elkarrizketi egiten zeuegaz eguazten nien pentsan dut, edo martitzen nintzen zan? Eguazten nien, bai. Eguazten nintzen zan. Eta, bueno, hemen hasi da, geure arteko, hau elkartruke hau, ero esan degun. Lehenengo galderi, azteko galdetu gotzut. Zelan pasau zen duen aurreko topaketetan? Ze balorazio egiten dutzu izorretan montau gendu zen topaketa horretan? Bueno, balorazio oso positiboa. Ikusi beharrek ez dago bakarrik gaurko konexioa eta eguazteneko konexioa horre bideratuta dala, ez? Elkartu ginen handanok eta nolabait ezagutu ginela. Eta hor, lotura txiki bat, oingoz, behintzet, sortu da. Nire balorazioa, positiboa. Irrati Arroza Sarea osaten dugun irrati guztien arteko elkargune bakarra izango da, hola, urtean behin elkartzen gazen jardun aldizetan, eta orduan bestiekin elkartu eta jende berrizea ezaguteko aukera bizaina. Bai, benetan, esan duzu moduen, horren adierazgarri da gaur hemen egotie, ondo paso gendun lau da beste, eta Arroza Sareak egiten daben lana, irratizek saretzeko eta lotzeko eta geure arteko trukak eta hori, zelan da, bermatzeko, ero esan digun. Zela maloreko zenduen zeuek Arroza Sareak egiten daben lan hori edo arzabeak betetzen dauen funtzio hori? Bueno, azkenian Arroza Sarea irrati txiki eta esain txikixen arteko elkarlana izan da, balorazioa positiboa da, ezkende, hori ez, bakoitzak gure txikitasunetik itxen duguna, edo gure baliabidien arabera koiztu geinken informazioa, edo eskaintu geinken lan horri, beste modu batera gauzak itxeko posible dela, eta askotan komentatzen duguna gure bai, ez? Osea, adibidez, Txapa Irratian itxen dane programazioan edo itxen ditugun programez aparte, beste irratsaio edo beste irrati batzuetako irratsaioak be emititzen ditugu gure frekuentziatan, eta horrek asko laguntzen dabe bai, programazioa betetzera, eta Bergaran emitiu balik edo Gasteizen edo zuek Ilurretatik itxen duzuen programaren bat, ekoiztu, osea, publizitatea euki balik gure frekuentzietan be, guretako beti eskerronekua da. Bai, ipatzeko da, edo gora ipatzeko da, hori trukak eta hori egoten dana, bai irrati baten tartiek eta saioek, bestietan entzuteko aukera hori eta trukatzeko dauen, bestakit, aukera hori, asko da geuretzako, eta esan duzu moduen, gero hemen danok ezagutzie, bertan egotie, ez bakarrik telefonoz, ero irrati bidez, ero ezagutzie, bertan aurrez aurre egotie, eta trago batzukin, lotura horrek, ero tratu horrek, handiagotzie, ero. Horrek die bermatu biadienak, ero guzti hau posible egiteko, ez? Harremanak eta, kontinuidade bat emateko proiektu handi honi. Genean, irrati xume batek, Txapa Irratia Bergaran 15.000 biztanle da. Eta irrati txiki bat da, bere bide hau da, Bergara herrirako eta inguruko auzo batzundako, baina posible da irrati duin bat egiten dugula, daukogula sentidu araztia guri, Euskal Herriko beste hainbat lekutako irratsaioekin batera, bestela esan horrela izango duan.
Da komento duzun arira, bai, ez? Igual, itxendian programa horrein atzian dagoen jende horri mosua jartzia eta identifikatzia, ez? Nundi datorren bakoitzak hori osa berazgarria da, bai. Bai, eta jake aipatu ero egin duzuen, jake zeuen zerea esan duzuen, zuen irratiz de txapa irrati bergarako txapa irratia apur bate, ezetu gure dugu. Galdera bat emitzu eta hasteko, zenbat urte deko zuek, espaiatzu, inporta galderia? 27 urte beteten ditugu aurtengo kursuan. Bai, eske hori, Jones, galderi izen da, ia zenbat urte deko zuek personalmente. Baina horretako... personalmente. Horregaitik, itxizu ez eitzu esan, baina horregaitik izan da, txapa sortu zanetik aurrekoen ondo entzumana ben, eta oin esan duzu moduen, 37 urte die sortu egin zanetik. Eta... Hori da. Egitzen da, urte asko da, zuek umemoko batzuk izango zinen, o igual jaio barik egongo zinen, sortu zanien, eta betidanik entzun dozuero, betidanik egonda presente zuen bizitzan igual txapa irratia, ez da? Bai, Bergarako kontekstuan eta nire bizitzan, bai, behintzen, ni txapa irratia jaio esan 84an, nik neuzkan 8 urte, orduan enitan asko enpanatzen gauziana. Baina 14-15 urte zeukagunerako txapaia nahiko presente zeuan Bergaran, eta guk eukik aukera adin horrekin, garaiaretan musika irratsaio bat egiteko adibidez. Eta gure musika kuriosidadeak eta hola uztardu eta hola zabaldu eta azkenean lagun artean egon. Hori 14-15 urtekin. Esaten duzun bezala, 37 urte honetan bai gauza asko kanbitxau dira, hobekuntzak ikasten diaz, pausoz egindakuak. Ni egisa esan indela 3 urte hasi nintzen irratsaioan, niko 26 urte dauzkat, eta nitorren izuna dana maskauta dagoela, bai. Ni zuekin hasi nintzen kepa irratsaioan, eta ja bideratu ezautazuen, da nire aportazioa izan badizkat, baina inda dagoen hortara batzia. Gehitu eta indar berritu. Basuek egiten du laiziarrek kasu honetan egiten duzuen mugan arroza zarearen barruan, adibidez. Oso ondo. Ez jasen da, aipatzi gure naben, txalotzeko edala, bintzet, bolondrez eta etekin ekonomikorik atarabarik egiten dan gauza batek, 37 urte irautie, eta gane herrireko egiten dan gauza bat, 37 urtien irautie eta falta jatzu esenak, txalotzeko eda, eta benetan, soiz jonak, honan jarraitu, eta urte askotako izin daitela. Galdetu mitzi hau, historia apurtxo batia, historia eta geografia apurtxo bat ikesiku, ia zuek dakitzuen, zelan sortu zan, ero nundik urten zan, o zetako zebete behar asetzeko sortu zan txapa irratia? Bueno, eta mesazpi urte hola bilduko ditugu, buskat askar baten, a ber, posible da. Aldan inien. Bai, txapa irratia sortzen da, 84. urtean, Alabedi eta Tastasi irratiak sortuta gero, Euskal Herriko bi hiriburutan, eta garaiaretan kasetarita ikasten ziren batzuk, kuriosidadez hurbildu ziren irrati horietara, eta beraien bitartez hasi ziren emititzen Bergarako plazan, radio aficionatu batzuk izango bazien moguan, antenaetara plazara, eta handik irratsaio bat. Kalien. Herri erdizen. Edifizio edo estruktura barik. Gero, gauza berriz bildu gorde eta etxera. Horti denbora batera, esekako sindikatua lagazotan lokal bat, artekalen hemen Bergaran izango zana erdigunean, eta etxe horretan bajarri zeben antena ateiatuan, ilurretan ikasi eta ikusi ginoan bezala, ez? Zela azten dan emititen, taller horretan, hasi ziren emititen, olako eraikin zar batetik alde zarrian. Eta handik denbora batera, udalarekin akordio baten ondoren, lortu zen Bergarako etxe haundienean esan leike. Bai, raskazielosa, deitu izan dan horretan. Betu izorretan bebadeku raskazielosa. Hor hasti izan ziren lokal batzuk, musikataldiak eta goten zienak, eta lagazeben bat, txapa irratia bere estudia montatzeko aukera. Eta orduan jarri zan antena, dorre horren gainean, eta txapa irratia ja herri mailan hartu zeban frekuentzia ona, injarra ona, bai. Eta urte askotan egon zan, gero kartela zarra okupau zan edarte. Kartela zana gaur egongo gaztetxi dana. Da, gaur egun txapa dagon tokia. Txapako estudioa dago kartela zarraren barruan, dara lehenko gaztetxea,
Eta hori izan zen, hau okupatu eta gero, denbora gutxi da, erabaki izan txapa moduko erramintza bat, kartela zara barruan egotea interesgarria zala, bi aldiendako, eta hola adostu zen, eta hola jarraiten dau. Eta... Zentu baten badauka, hori da. Hori dala gutxi gora bera historia. Zentu baten badauka igual, zuek abaretxean dauka zuen struktura horren antza, ez? Zenean da, gune autogestionatu bat, bai gaztiek eta inguruko jendiak antolatzen da bena, baina espazioak albidatzen da bena inean, bertan behar radixo bat egokitu lehikena, eta komentau dugun bezala, txapa gaztetxeko parte izan da, edo kartelazarreko parte izan da, bazkenen beste eragile badak kartelazarran barruan. Bai, hori da, gaztetxie eta txapa irratia eragile ezberdinak die, bakotxa bera aldeti du, baina gero elkartrukaketa hori, laguntza hori, badeko zu ez, da? Hori da, azkenean balore horrek dira, azkenean autogestionaga gu, hori kartela bera, hemen parte hartzen dugun jendiok be balore horren bueltan juntatzen ga, orduan horrek be errazten dago, simbiosi hori. Ondo. Dena aipatu duzue, frekuentzia hitzea aipatu duzue, eta, karo, zuek FM bidez, uin bidez imititzen duzue, 97.2 dialien, espanau, oker espanabil. Bai, ondo. 24 orduz emititzen duzue, 24 orduz dago entzungai Bergara inguruen txapa irratia? Bai, 24 ordu, 365 egun urtea. Hau da pixkatu bai, lehen hasieran komentau dugun, harreman honen ondorixua, ez? Bai, 37 urte martxan egon da ikasten duzun guzti hori, eta baitxa, Bergaran guk itzen ditugun programak, gupoko izango da, 10 bat talde, 10 bat saio, hori hortaz aparte, betetzeko emisinua, musikia gartzen da, eta gero arrozasareko beste irratsaio batzuk be, emititzen dira gure parrilan. Beste irrati batzuen tartiek, ero saioek. Hori da, eta gola lortzen da azkenean, hori musika eta saioen bitxartez, lortzia, hori 24 orduko emisio bat egunian ziar, eta urte guztiko egunetan ziar. Ondo, ederto. Eta nik aldetu gure notzuen, ia zuen ustez, txapa irratia modoko irrati batek, ze onura edo ze ekarpen ekarten dutzoz Bergara modoko herri bati, entzun dut bai irratia egetik aparte herrizen beste ekimen batzuk antolatzen dozuela, ero parte hartzen dozuela, eta ze eragindeko horrek herrizen, ero? Hasieran komentatu duzun bezala, guk itzen dugun lana, Londresa da, orduan guk itzen bat batzen dugu gure indarren araberako jarduna, ez dikizta ez. Baina hori reperkusioa, azkenean guk itzen duguna bai da gehiago herrira zuzenduta, eta gero igual irratsaio guztien artean, hori igual baita nabarmentzekua, daukula beste irratsaio bat, itzen dugula kolektibo guztien artean irratsaiokuok, horrei emuten jaua gotza bai, Bergarandaren problematikei edo Pilpilliandaren gaixei, eta hori da, irratsaio bat itzen duguna, danon artean, beti bepentzauta, bizkate, hemen dago diferentzia hori, zuzenekua eta podcastan bitxarteko hortan, bizkat jakinda bai, FM bidez, eta FM-a Bergara eta Bergara inguruko berritxetan entzuten dan frekuentzio bat izan da, saiatzen gara bai, hemen inguruko gaixa jorratzen. Bai, eta, reperkusioa zaila da neurteko, ez da, buskat, zer reperkusio euki aldaben, olako, ez dauko xaren neurgaiurik, ez dauko feedback handirik orduan, zaila da jakitia herri mailan ze eragin dagoen. Gure nahia bai izaten da, buskat, informazioa, kontrainformazioa izatea, ez izatea ohiko edabideen informazio berdina, buskat, jorratzen aldogun puntura arte, hor saiaten gara informazioa, zeate izten ez, edo beste ikustegi bateko. Beste modu baten kontau ez, oiko komunikabidietan entzuten ez dien gauzak, ero kontetan dabesan gauzak, beste modu baten kontau, eta beste gauza batzuk esaten ez dienak. Hori, askotan gehienetan gertatzen da, hitza zeinik entzen jako, ez, gutxien interesatzen da nahi entzutia, eta horri puzkata hotxa emateko, erramintza bezala, nahi dugu erabiltzea, gero zaila da aurrera eramatea hori, eta kontzientziakin egitea, eta ez egotia, zera kontra esan gure artean. Baina, zaiakera hori da, bintzete, ahots gutxi daukanai, o ez daukanai,
espazio bat ematea, aukera aukitzea. Oso ondo da hori. Eta, bueno, ja, amaitzen joan gara hau elkarrezketa hau, txartu espaiatzu iruditzen, baina nik harin hau galdera bat emitzue, personalmente, bueno, pentsando nire lankidiepe gureko da biela entzun, zuentzako, ez da argi geratu baiatzuen aurreko zapatuen, zein da irratia eta podcastan arteko diferentzia, zen ni behintzen enitzen enpan hau. Hori da, el eterno debate, Bai, ni uste gare oso argi bezala geratu, ez? Zein diferentzia pata eta bestian artia. Eta gehien bat kontuan eukin da, gupe bai, hori. Komentau dugun inean, guk itxen dugula irratsaioa FM-ian beste aldian dagoen frekuentzia zuzeneko, frekuentzia horrekin zuzenian itxeko, baina gero gure programak be grabau itxen ditugu, eta programa hori da gero igotzen dela sarera. Orduan, sarera igotzen dan momentu horretan lagatzen da irratsaioa izatiai, emuten da benez, eta orduan bihurtzen da podcasta. Bai, ero, bueno, hor da gutu zer dan podcast, zer dan irratia, nik pentsen dut podcasta irratia entzuteko, irratia jasoteko beste modu bat dela, ez da bardine da, pentsen dut, baina beste formatu baten, ero gaur egungo bizi modure egokit jute, o lo que sea. Baina ganda be, beste egunien, ez da gizema persona egon ginenan, eta eskinen nahi agau, ez konklusio batera, ez inungo zera. Baina, bueno. Konklusiotara ez, behintzet, eritzia man komun batera ez, gauzia zabal geratu. Bai, orso zabal geratu. Nik horrekoan komentatzen eban enean, bai, edo, azkenean igual, irratsaioa entzuten dozunean da, igual, hori, frekuentzia horradixuan jartzen dozunean da, ez da sorpresas, edo beste aldian zer ez dagoen entzuten dozunean maz, igual, eskutxar eta oirren arteko diferentzia hori, ez? Bai. Horradixuan jartzen dozun momentuan rollo, estaz oyendo, baina zehoz entzutia nahi dozunean, orduan, igual jartzen duzu podcasta, zure denporiakin hartzen duzu, play, pausa, museinke, bai, hor baizare gixau, entzutera bideratuta. Entzun edo aditu. Hori da. Bai, horrek podcastak bai emoten da bukerie, menue zure zukurzu moduena, hori da. Hori da. Nahieran dago neinean, zube igual hartzen duzu zure denporia, badakizu programa bate 30 minutu irauten da bela, igual hartzen duzu tartetxo hori hortara zuzentzeko, edo hori entzutia nahi duzulako. Radixua gartzen duzu momentuan, rapatzen zaitxu, etortzen da dagona, itxen da beber bat dagonan momentuan behar bat itxen darenan inean, musikia bezartzen da datorrena, eta nik hola nabarmenduko neuke diferentzia hori. Ni iritzi pertsonal bezala, podcasta eta irratsaioan artean, bukatu neban sentsazio batekin, berdin jatela podcasta edo irratsaioa. Hori da. Zera definidu berdin jatela. Zela egiten dan, hori, modelo hori, bai, igual, interesantiagoa da. Hori da. Ez, debate hori, o bente reflexio hori. Zela egiten dien gauzak, beste sakontasun badauka. Podcasta hori, irratsaioa, gure irratsaioa podcasta. Bardin dotzo, osean dago nizena. Importa dauena edukize, eta zelan gure dan transmitidu hori eduko hori. Hori da. Bai, gaur zuek hor unaiketanik irudikatzen dugu zela zareten, aurrekoan irratizan onginean da, hor laikia irratian, eta irudikatzen dugu zela zareten hor dano jarri eta mai inguruan, eta ze kontekstutan, eta horrek ja, beste egiteko modu bada. Ez zarete bakoitza zuen etxian, ez modu baten. Hori da. Bueno, esan biharrauko gube estudioan garela, pentsau dugu ideia hona izango zala. Asko guztiago, ganeroan aukeri eukin ju, ez bataz, bakarrik, bizekin berbaiteko. Eta benetan asko guztiago, hori idea hori, ganera estudiora urbilu sariela eta asko eskertzen dugu. Eta, bueno, esan duzun badan... Bai, segi, barkatu. Bai, bueno, segi, ja, amaitzeko, ni amaitzera nue buruzu, zer gehitu nahi badozu. Esan behar eban Ijurre eta Bergara Connection. Hori da. Teknologiak albidetzen da bela. Bai, ze ganera, pendiente dugu, bueno, bintzat imitazio eluzutu esku zuen, zeuen gaztetxera joeteko. Egunen baten, parranda bat dauenien, edo, bueno, zeuen irratire urbiluko gara gure gozue, da neongo alara, eta gaztetxie ikusi, eta bizi be gure dugu. Hori da. Eta parranda ez balima dago sortu ingo, eh? Hori. Asko estu bihar horretarako, Asko estu bihar. Esa es la actitud, esaten da modu. Oso, ondo. Ba, bueno, helen, aipatu duzu moduen, hemen gauz gure bulegotxuen lehengo abadien bulegue da.
Orantziak jona bai. Lengua abadiena ez, abadien bulegoe, lengue, esan gure dugu. Eta... Abade onana. Eta hemen gauzela, hau, gure saio hau, Aitor Pekatari, hau Aitor leku bat da, baina hemen pekatue ez dugu zigortzen, pekatue txalotu egiten dugu, goraipatu egiten dugu, eta horregatik eskatzen dutzu hau, zuen pekatu txikitxo bat, konteti eta gure gazpartikatzi. Bueno, dandize bada bebai ondo. Dandize bada, hobeto babar gehiago ingo du. Akepa basiko da txikitxo da kontatzen da, gero nik bordauko. Ni bat kolektiboa gotako, txapa moduan. Horako gune autogestionau ez gara erlijiosoak, nahiko paganoak, eta badaukogu jai bat horak utxuna dena guretako txapalabasa egiten duguna. Eta gauzia da, erlijio egun bat, edo kristauen egun bat ospatzen dugula. Gara gabon egunego bezperan. Horretaratzen du kalabasa bat kalera eta pixu asmatu behar da. Eta gero zuzeneko irratsaio bat egiten dugu, nork irabazi da ben saria jakiteko. Claro, ateoak izen da, ero ez sinistuta hola erlijio baten hori biltzen gau lentzero abesten, eta atorato, galaken, eta... Hori, pegatu hori pentsan dugu, danok egin dugu, danok jauzi gara hor pegatu horretan. Gure, pegatu txiki bada, baina hori pekatu hori jango dituek parkatuko zuen. Zuek barkatzen bozue hortik, zareten gunetik nahikua Bai? Esan? Emoten dago amaitu ingo dugu saioe unain pekatu faltaiako pekatu handi hori ia kontatzen bozkon bai, bueno, niri ez zait pekatua abenturatxua nire amak entzuten ez jadau nahikua izango da kontu da niri esatela gustatzen juergan urtetzia, baina urtetzen izenian bueno, bastante orduan bai gustatzen orduan altu lagatzen dugu behin junginen Bitorixara eta, emuten da benez, enredauta da, buelta unitzen emuten da benez autobusian. Eta autobusian buelta unitzela konfirma honeik ez, esnatu nintzen momentuan, esnatu nintzen txoferrak, bere autobusa gordetzeko lekuan. Lo hartutan eban ni, esnatu nintzen tipo da, zeitzen eban ni gorre esaten. Kotxeratan, autobusa ya aparkauta bera etxera. Zein da? Kontua nire defensan esan nikela, bi asiento atzerau beste pertsona bat zegoela, bai, lo. Hori da, enaiz bakarra, eta mitxate alibio pixkate mutun da. Pekatue kompartidu da. Hori da, amaitxu zan aventuria, txoferrak pixkate errukitxuta edo, gerturatu gintxula, bai ni eta bai beste artista hori, bai etxera. Autobusien? Autobusian lo hartuta, kotxeretan lagata, eta txoferrak izan da rollo, nundik urtu nire desgraziago honek. Baina, etxera vuelta autobusien edo kotxean? Etxera vuelta autobusian, demuten da benezan autobuseruak. Gero, autobuseruak. Kotxeratik etxera? Kotxean vuelta egiten. Demuten da benezan, azkenengo autobusa, zana, bere turnua amaitxuta, pentsatzen mundu guztia iatxea vuelta, ia bajauta zegona, bera kotxia autobusa aparkatzera juntzen bere lekura, da gero, orduan konturatu zen, bi artista zerela horre, bastarrian lo hartuta, da, bera, errukitxu da, azkenian, gertu gaitu bintzete, porta Pekataria. Da beste, atzeko, zure atzien egon hori lagun hori, bergarako esan bebai? Ez, hori beste harri bat. Beste bere herrideruan bebai. Bai, osea, tipo horrek txoferra flipau emia zeban egun horretako aventuriak. Artista. Oso ondo, eskerrik asko, zuen pekatu kontetiarren, irretire urbiltzearen, gugaz elkarrezketa politxau, eta izor eta bergara konexion hau txapa konexion, hemen ez daitela maitu, eta hasier esate bai, zuen pekatu gelditzen direla, zemen jangoikoan etxen gauz. Barkatu garik txalotu eskerrik asko txapa irratieri, zuei, kepa eta unai, eta horrengo baten egon garailakoen, eskerrak emongotzeuz gaur entzulieri bebai, eta honegaz musik ipiniko gu, da gure aurrengo saiora pentso lehiaketi deko gole, baina ez, da ez daketa dekoen. Zeu eri gombiti emongotzu hau geure irratiz jarraitzen entzuteko,
eta aurrengo dugu. Eskerrik asko, Txapa. Apa, Txapa. Txapa irratia, 97.2 FM. Bueno, horra ukindugu Txapa irratiko abestia, 30. urte hurrena oker espanabil omentzeko eurentzako eindako abesti zoragarri hori, bai? Eta musika abestia entzun da gero, beste tarte bati eman behar dutzu paso, dastak eta tarteari, bai? Ja, ohitura bilakatu den tarte barri honi. Hori da. Eta bueno, ja hasiko naz pizkat esaten. Ondino esan biogu, Txapa irratiko jendi oso majo da, eta ondino urekin berbaikin gabiz. Ondino... Gabiz, bai. Jarraitzen dut, eske barkatu baina saioa aurrera du eta hemen gauz barri zuzenin gauz. Eta hemen gauz esaten, zuekin berbetan gabitzela jarraitzen oso majo esaielako, eta... Bai, eta... Así que bueno, baina berbaikin dugun bitartien urekin. Engo gu gauzatxo bat, eta izenda, hemen presentazio txu bat dinot, eta gaurkoen daztaketan ekarri dut gaztai diferentiek, bale? Ni badakit oso, bentzet Euskal Herrizen esangot, baina izorretan bentzet oso gaztasali garera. Ez da uluntxi gaztabarik. Asier, konta o anekdota txiki bat gaztarekin aukin ginen... Bai, kontauko txut. Geroko itxi aukin jozu, bale. Ez, baina ontsa esan dozule kontauko. Zein, Hospital Central? Hospital Central. Hospital Centraleko episodio bat grabo ginen izortako dantzataldiek, Mungian. Mungian urte baten juginen Bizkaiko dantza... Bizkaiko izan zen, ez? Bai, Bizkaiko. Bizkaiko dantzari eguna ospatzen. Euskal Herriko Bizkaiko esango nuke. Bizkaiko esango nuke, bai. Eta, betiko moduen baluntzen, usan da, luntzien zerreun ginen gaztaiet. Bale, gaztaiet jantzan, gero dantzen ginen, da, de repente, ostras, persona bat tripitat ditxartu, eta, ostia, komunera, beste ba, ez da gizen bat juntauzien,
10 bat, bai. Tartien ni neu. Zu zeu. Venga, ba, kontau esperientzia, mesedez, apurtxo. Hospital de campaña literal. Ni de repente txarto pirintzen, beste bat pegaz izan, beste bat izan, komunera sartu, da gente pillo batan komunien. De repente, egon ginen eskoletan, zer zan. Polikirolde gize. Eskoletako jolastokiz esan. Ba, komune euen, barruko gimnasizuen albuen, esan daigun bestuari zuezien, aldagelak. Eta, angete pilo bat, koltsonetatan botata, da beste, azizan ambulantziziak etorten. Bai, ambulantziziak. Eta han juen ginen. Danok, ambulantziziak. La fiesta de la pota. De uno en uno, pin. Karpa bat montaba bien, eurek. Carpe diem. Karpa bat, egon ginen. Hospital de campaña bat montaba bien, literalmente verídico. Bai. Eta beste batzuk, eta isolatu. Galdakano edo kruzez izan Galdakanora. Galdakanora erun gintuen, eta hane ginen, korro baten, izorretako 15-20 persona, sillatan jarritxe, ziarrueda sin jarritxe andano korruen, tarteka komunea joeten. Dantzariz jantzike gainera. Ez, baten bat igual, bai. Baten bat seguro bai. Eta, karo, 15-20 ziarroa esan jarretxe, eta beste 15-20 atzien, zaintzen. Nik eskerrek amomitzeaz Mila Bravo hori, Mila Braboko sondo zanju ninduen, komunera beru ninduen 3 bidarro gehiago, eta hori zen zan. Ara joan ginean, ez euskoen, una intoxikazion y tal, da etxea bildu. Para, kilo galdu eta etxera, operación bikin ninja izan jez. Antza, el denominador común dana jabiena izen zan Gaztaie. Eta hemen gero gauz, beste batzuk izen ginenak pizkat la resistencia. La resistencia. Nik ez nahan Gaztaiek, Gaztaiek. Eta zuk aguantau zinun ondo, hostia. Gibele ona, txita, gibele garra. Acero. Bueno, gaurkuen dastaketa Gaztaiek izango de, Gaztai diferente. Ni junaz gaur txarkuterizera, eta txarkuterizako Gaztai diferentiek esautzete baiteko, eta Gaztai... Txarkuteria, Javi, Jose, Antonio. Ez to gure esan txarkuterizetik, ez to gure esan. Vale. Eta punto. Eta punto. Esto txe gure egin publizidaderik. Eta karriotaz Gaztai diferentiek. Orduen, hartu papela eta bolize mesedez. Badeko, irati baiko? Bolize bat deku irurentzako. Azier, parkatu bihoztezu. Eiate guztetan Gaztai. Eiatxu guztetan Gaztai. Ez da egize izango. Irati, eiatxu guztetan Gaztai. Seiz horretarro, zer zazu. Gaztainatzan eken duzuen Gaztai hona ganera. Amamak eken Gaztai, baina niri eiate guztetan. Oso hona ganera. Ez que umetan gauzizan Gaztai pote batera. Marmillara gauzizan da jazto berri. Bueno, irati, azuketan komentako gu. Etxeitak eta ziertotok probetan da bitartik. Venga, nik emonen gotzu. Hori da. Juen apuntetan, boligrafoa bakardeko zua, ez da giz izango. Hau da lau, ordenien emongo duaz, Azier. Hau da laugarrena, emongo duaz ordeni o ordenia? Obeto ordenien, obeto ordenien, eta holan ja apuntetan da ordenien. Emongo dozue batetik 10erako puntuazioa, bale? Eta gero, bizena batuko gu eta ikusiko gu, aber zein dan gehizen guztain jatzuena. Azier, segurozu? Orduen, ez edik berbaiten hau da, aber... Bai, ogi segurezue? Aurreko nesazkuen pizkat desagradabili dala mikrofonora mastiketi, baina bueno. Baina hola, en zuliek en situación. En situación, hori da. Badabiz Gaztaie probetan, lehenengo Gaztaie, dana jandabe, txarra ez dau, antza. Nik esango neuke mezklada. Mezklada dela esango zinuen. Ebroti berakue. Bai, bueno, lehenengo ipini eta puntuazio bat emon. Hemen bigarrena. Batetik 10. Puntua. Usinu. Venga, bigarrenak inazio. Ez que nik zinotziet emon, suspensorik Gaztaie, suspenso amateko oso txarra goma. Oso txarra. Ba, esan mon suspensorik? Vale. Venga, bigarrenak inprobau. A ver, redan zerbeza purba gure bozue. Ardaurik ez dekarri, baina, bueno. Ogize behan apur bat dekarri otetan. Ja, ogize beba da huartu. Bai. Irugarren bat. A ver. Zelan egon da bigarna, tosto? Bigarna? Venga, komentau. Gustaiatzu bigarna? Hau zer da, tetilla? Ziotxu, esan? Ezin esan. Baina... Bezena. Venga, ez que... Azier, pasetainako gauza bat amen, entzulio parkatu zetikaro. Ez tozu ikusten, baina etxetak ja janda bize bosgarna, eta platera bebai, eta Azier ondino lehengue bakar puntua do, bale? Ondo probo bidea. Bai. Oso ondo. Txain. Goi ez da, bueno, venga. Bueno, etxeita bere bolara, eta Azier toto bere bolara, bale? Unai, aparecioso. Unai... Laugarnakin nabide. Laugarnakin zuez. Unai, ze iruditu atzu... Bueno, laugarna ja probetan, sabes? Ze iruditu atzu laugarna? Momentu zau ziago zuena.
Laugarrena. Geixen guztetan jatzune, laugarrena. Baina zein spoiler, ja... Spoiler. Bueno, ya, claro, ya... Baina zu kozinure zara, eta zu deko zu... Itzi propioa. Bai, deko zu. Zinen, bueno, baina beti... Izen garai baten. Bertsolari dana beti izango da bertsolari ba. Sukaldari izen dana beti izango da sukaldari. Hori da biziketan ikestin moduen. Hori da. Bueno, bai, hori da. Eta dantzari izeti moduen. Eta dantzari izeti moduen, beti zara dantzari. Bai. Bapes. Eta bosgarna, etxeita bosgarna enbila doa. Ordoa bosgarna enbila, a ver, se... Trusia de kuala, unai. A ver, venga, a ver. Gasta zati bat. Eta ber, boligrafo ebile. Boligrafo, Eta orden, irati, zuri gaztai inoz eiatzu guztau? Inoz, eiate inoz guztau. Ez. Gainera, etxien amamak gaztai egiten da beste gizer, da igual noiet jogur bat hartzen zabaltzen neberi eta dudana gaztaiz beteta. Eta gaztai usina? Eta ja usine etortinara eta ja atzera botatu uste. Igual da hori, hainbeste usine duala, hainbeste ikusi duala. Etxe eskasa gaztai ez guztetako, Ja, bai. Baina, bueno. Niri eta nire iztiri bez, garazi behieko guztetan. Garazi bez? Ez. Josus, Maria. Etxe asatzen izte zaitu ero. Eta oin, bueno, Toto azken gaztaiakin dabil. Bai, aprobokot, por fin. Probokozu. Azkenengo gaztaiakin dabil, eta laster puntuazioekin hasiko gara, bale? Puntuazioekin, eta puntuazioek esaten ze gaztai dan, eta geixen bat, ze prezio dekon gaztai bakotxak. Gero, etxeitak eta, unai etxeitak eta ziertotok ikusteko, zein erosik, zen entxarkuteri izan. Hau horgarren hau merki izango da, ze. Kortxo usina deko. Kortxo usina deko? Zene bada jangoiko, bale, ba? Bai. Zuko errepikatu inozu. Bat onbatzuri guztainak eta ez da atzu, Beste atzu, ez. Gero ikusiku. Ipin otxosu... ez ondino ez. Nota. Ipin txotxogu nota? Pizkate pillaute gabiz da... Zeina. Denporiaz. No, coño. Venga, ba, emon, eurre. Venga, eurre. Ba, venga. Venga, bisen baturi ingogu, Aldo zuen bisen baturi kuadernotxu baten? Nokengo dau. Unaik edo asierrek. Venga, bai, baturi. Lehenko gaztai... Bitartien zego bete, Vale? Venga, perfecto. Ba, hemen, batuketa iken da bisen bitartien. Bai, horren artien komentetan. Ni ikusten nabil, eta... Parekatute dau edo ez? Nahiko parekatute dau. A ber, nik esango neuke lehengue pizkate flojeu indabela. Bai. Esango neuke baietz. Baina... Bestiek nik ikustot bastante ondo dabizela, osea, bastante... Bueno, hostia, azkena be... Azkena bez? Zenbat. Vale, joder. Wow. Bueno, eta baiko guzpuntuak eta... Orduen, lehengo gaztaie dala queso cabra semi selectia, balizuten da bela, larogeta amabos da puntuaketa txikisen erun da bena, bederatzi bat. Zako cabra, horrek ez da cabra guztue. Etiketan ipintzen dau queso cabra semicurado selectia, eroski. Eta esango txu besta usat, ni egonaz erosten, eta etiketan cabra bat agertzen da. Hauntxe, euskera zauntxe. Cabra bat. Aser, kaben amar, esoskuzu, esto suele esango zein jan txarkueta izde. Eta oin, esoskuzu, selete ekarri zune. Orduen, hemen daule nengue. Vale, seletia. Eskasena. Gero probauko barrero. Guretza gintzet, eskasena. Unaik beste vuelta bat tengo dabu, ez da? Unaik beste, vale, perfecto. Zein da azken bigarna gelditu dana? Azken bigarrena, bigarrena. Da bigarna. Eta hori da, mezcla semicurado el estanque, precio 11.80. Eta hori da, laugarna gelditu dana. Las mezclas nunca fueron buenas. Bai, irugarna gelditu dana da, empate dau. Irugarnan da bosgarran artien. Ibérico Viejo Santum a 9.95. Irugarna? Bai. Eta Oveja Viejo Marqués del Castillo 15.75. Claro, bai, horrena ekuina guztu de viejo. Ba niri geixen guztu betena, De Viejo Marqués. Esan biotena da geixen guztu betena bosgarna izin dara. Bai, ja jandozu zema jandozu. Eta irabazli, puntu gitxigaitik, izen da Oveja Vieja Flor, Oveja Viejo Flor de Esqueba. Flor de Esqueba, hori da honena. 19.30. Wow. Baina, a ver, ekarri zu meses irati. Toto de pico fino, Bai. Beste zatitxo bat. Beste zatitxo. Esto desertau, bat bez. Flor de Esqueba asko guztan jaten oinetxate guztau bapes. Bori laugarrena izen da. Flor de Esqueba. Hau zein jesu, gaur zabaldu. Hone bidau segun batzuk horre. Bueno, ez, baina eroski izen zabali dago de denpora askoen, Zabalik onda? Bai, claro. Bueno, zabalik, ez dakit bai. Zein? Bueno, eta... Flor de Esqueba hau. Eta, bueno, eta listo. Eta hemen amaitzen dugu...
Orduen, zin nakaruena, Flor desgeba. Flor desgeba, 19:30. Eta bigarren aukin zuena, da merkiena. Ibérico Viejo, Santum, 9,95. Así que guk amendik, calidad-precio obiena, Santun. Hori emon bitzugu. Así que, Alan Txik, eta amen iztotzuet, enekantakeko abesti batekin dala superpolitxe. ¿Vale? Aupa enekantak. Aupa enekantak, eta jarraitu daitela enekantak urte askoen, ¿vale? Bai. Venga, gerarte, gero Leixinger. Usaintxuak, zaporetxuak, gure gaztak, harriaren, abeiaren, ahuntzarena, guztiak dira gustagarriak, oin usaina duten arren zaporez bikainak. Bihur gaitezen, gaztazati triangeluetan. Triangulotan? Ai, ama! Biribilak, leunak, gure gaztak, usaintxuak, zaporetxuak, gure gaztak, ardiaren, abeiaren, ahuntzarena, guztiak dira gustagarriak, oin usaina duten arren zaporez bikainak. Bihur gaitezen, gaztazati laukizuzenetan. Laukizuzenetan? Biribilak, leunak, gure gaztak, usaintxuak, zaporetxuak, gure gaztak, harriaren, abeiaren, ahuntzarena, guztiak dira gustagarriak, oin usaina duten arren zaporez bikainak. Bihur gaitezen, gaztazati karratuetan. Karratuetan? Biribilak, leunak, gure gaztak, usaintxuak, zaporetxuak, gure gaztak, harriaren, abeiaren, ahuntzarena, guztiak dira gustagarriak, oin usaina duten arren zaporez bikainak. Bihur gaitezen, gaztazati biribil borobiletan. Biribil borobilak! Biribilak, leunak, gure gaztak, usaintxuak, zaporetxuak, gure gaztak, harriaren, abeiaren, ahuntzarena, guztiak dira gustagarriak, oin usaina duten arren zaporez bikainak. Txalo zaparrara, ardiei, beiei eta hauntzei. Juantxu, frioleri fosfa, zisoleri zamene, ainolari, trainolari, Juantxu trebol. Aupa, Cristina Mardara. Tome. Arratsaldeon Gabon Barriro. Barriro. Aupa, Cristina eta enparauek, bai. Hemen gatoz, gaur arratsalde juntzeko azkenengo tartiaz, Leixinger tartiaz, bai. Hori da. Asteroles ja ohitura bihurtu da Leixinger gure tartie. Bai. Eta esan biogu bai, gero eta jende gehiago parte hartzen da biela. Eskerrik asko parte hartzen duzuen guztizori, nola ez? Eta parte hartzie ganera, bueno, Barriro bebueltau gara, Audizon bape aiago da. Bai, eldu da, bai. Oiko moduetatik kanpo be... Badatoz. Eta asko, esan bida asko eskertzen dala audizio bidaltzie, bale? Bai, pilo bat. Azkenien guri be, alegrizatxu emotozko. Bizizie emotozko, bizizie. Da, gana, oso ondo dau, geure entzulien abotza hemen entzutu. Hori da. Oso politia.
Así que aurreko asteko audizuekin hasiko gara. Vale. Eta gero pizkat ikusiko a ber ze pasten dan, vale? Oso ondo. Zer esangoa dizkide kutxun, ez naiz aldatu hainbeste, hau mundu hau argita ilun, onartu indut honen bestez. Eder basoen berdetasunak, eta irizubien lizunak, zoratzen naute oraindik. Bioztuarren etorkizuna, zalantzarako daukatasuna, gainurrun zauden igandik. Ze polite. Bueno, eta pista batzuk emon ginu zen, ez? Bai. Nor izan zen. Bai. Esan ginun, bueno, kantueri, osea, ez dela musikari profesionala. Deportien aritu izan da. Horia. Bai. Oinarte. Zuarte. Eta beste pistaren bat emon ginu, baina ez gogoratzen. Bai, sindikalista. Bai, hori zen zen, bai. Eta narru ondo joten dabela. Da, horre, abainotik, matitzenetik biltzen dala, baina berriztarra ero komentu. Hori azkenien, eta ez gara sartuko barriro. Larritxu izango zen. Berak esango esku gure. Bai, berak esango esku. Baina, lehengo, a ver... Bai, lehengo, erantzun badekogu audio bidez. Audio bidez. Eta nok bidali dau audizue, Justo Alberdik. Justo! Hombre! Alias Laixiar Justo. Alias Laixiar Justo. Eta entzungo gu bere erantzune, a ber, horretan badauen, bale? Aste honetako abeslari sekretue, Ibai Zabala. Berrizkue. Han baitu. Ba, berak esan dozku. Berrizkue. Berrizkue. Así que berrizkue izango. Izango da. Izen leike. Justopedian, bestela. Justopedian. Eta pixkat berandu gabizenez, ja, erantzune entzungo gu. Venga. Eta iten dugu sorteue, directamente, ez? Ados. Ondo irutxatxue? Oso ondo. Earki. Venga, baguez. Kaixo Laixiar irratiko entzuleok. Ibai Zabalanaz, eta Mikel Urdangarinen kideari abestia abestu dut. Abestu da bintzat saiatu naz, horretan. Ondo izan eta gora Laixiar irratia. Hori bida. Opai. Zeran gozatu baino pasan zapatuen bere kontzertuekin. Basket Street Boysekin. Bai. Aspaldiko gure pubertaroko temarizue errepasoa ben, eta dana emon ginun, urrengo egunien eta astelenien. Ez da arizi aurretutok ginen, nire ikasliek pizkatara jostien hori dalata, baina... Andalio. Señal leona. Urrengo egunien horregon ziren euren eskaleta, euren lista, abestitzen listi horregon zan, da repasu egiten, zema gogorapen, ero zenbat... Ona. Abesti mitikoek. Eta oso. Eta bera, Ibai Zabala, bueno, pelotariz, pelotari profesionala izen digu, Eta askoen ibiliteko, Bai, hori da. Eta oin, bueno, ba... Euskara irakasle lanetan. Euskara irakasle, bai, hori da. Bai. Eta bueno, ba, hamen egon zan aurreko asteburuen, hori izan dugu. Jator eta zintzo. Eskerrak emongo txeuz. Eskerrak emongo txeuz, audizue bidaltzearen benetan. Bai. Eta alan txik, bai Zabala. Eta oin enbiko gu sorteo txue. Sosketa. Bai, sosketi enbiko gu. Gaur gogoratuko dugu, sosketa honetan irabazle urte dendanak, ia maierako sosketan, Papeleta bikoita. Oinguen bai doble ukingo dago. Urrekoen akatz bat egin gendun, baina urrengorako doble. Urrengoen fijo egongo da doble. Perfecto. Fijo. Eta gogoratu egun zein dan zaritze, ondino zabaldu barik dauen Katazka. Zeo zer. Katazka tabernak emondako sari berezia. Ondino zabaldu bari dau. Ganera. Badakigu, ez dugu esango fetxe, badakigu. Baina laster. Badakigu nos dan asmoa zabaltzi, baina ondino ez tozkue konfirma uneko. Hori da, ez tozkue konfirma uneko. Así que, itxarongo dugu, eta esango txugu no zabalduko dabe, baina laster. Eta ganera, bertan egon dan jentiak komento dozku, oso itxura ona dekola lokalak berak. Krepak antza oso gozoak dauzela. Eta bertako jane danak ere oso gozu dauzela. Beraz, Katazka tabernatik nola ez. Janire gane etorritzen nik ez dugutukin dudarik. Bai. Horri izango dala. Janire eta gauza dultziek. Dana ondo. Dultzie eta
Zuk bera bezukaldari zebada, Bai, hori da, especialista en repostera itxaratxera, baina todos los palos. Bai, perfecto. Así que, sorteo ingogu, ez? Grabau ingogu sorteue, sare sozialetara egoteko segiduen, hemen ez dau ni trampa, ni karton, eta orduen, gure etxeitak, gunai etxeitak, hor nazten dabil papeletak, ataletan dabil, eta ber nori toketen jakon, eta ber nori dituko segun. Así que, ¡Oh, mama! Nor da? Markel Arteaga! Gure banderero maitea! Ostras, ora! Ba, deitu niko txago, ez da? Bai! Izen lehi zuzenien entzuten egotie. Izen lehi. Izen lehi. Eta bada, asko sobeto. Aber hartzen bosku, zetik umetxu edekie, eta... Broma txikitxo baten gotxegu, berak igual ez da gukingo zemakizez gordeta do? Bai. Karo, berak bidali dau. Eta gainera... Baina, igual ez da jauziko, nire telefonotik deitzen botziko. Bueno, venga, ikusiko, a ber. Ello zuzuk berba. Saiatu zaite... Ello zuzuk berba eta saio zose rarue. Zose rarue. Geratu zai lan unune... Igual ya lo dauz honek, Bueno, ez bariko baten. Amaia igual bai. Dantzako lokalin atrapaute geratu zaela. Vale, moten da tono, a ver. A ver qué pasa por aquí. Markel hartu... Igual jomiko da, umie dagoen lekutik, se diestelan, a ver, umie itxartzen badaben. Eta... Bai? Pues, hau ez da botxin. A ver? Markel, Markel, zauz? Bai? Nun zauz, Markel? Ni, Simonen. Simonen? Da zeiten dozu Simonen. Da zeiten dozu Simonen, ba, pintxopote? Pintxopote atzu, ez gaur da? Gaur da, pintxopote? Da, seguro pa. Ba, bueno, sario, barri hon bat emotera natorni. Barri hon bat, Markel. Ona, oso ona. Ez da jauzizaren, baina hemen abotz gehiago entzuten duzuz, ez niri bakarrik. Eta zuzenien, Laixiar irratiko platoan, platoan. Uinetan. Laixiar irratiko uinetan zauz. Laixiar zen magazinien zuzenien zauz. No jodas. Azte honetako, sosketi irabazi dozu, hileko sosketa sari horrentzako boleto bi eukingo dozuz, boleto bikoitza irabazi dozu. Hori da. Eta, bueno, horretaz aparte, gure DJB irabazi dozu. Hori da, hombre. Sari nagusize komentetiatik Markel, Gabon, izango da katazkan badakizu janira mezuak laster zabalduko dauen taberna horretan, Simonetik gertu samar dauena gainera, bai? Perfecto. Ba horre, ondaino ez dakigu zer izango dan sarize, baina... Sari berezia. Osa, zer gozue seguro. Ona izango da, fijo. Vale, joder, eskerrik asko. Hostia, eso... Takit, joder, vale. Emozionau zara, Markel, normala da. Eraben, espero, sinio, esto te deseo irabazi, da, joder. Bueno, diño, esto es irabazi, Bueno, boleto bikoitza irabazi da, hombre. Eta boleto bikoitza aukine, dekosuz, boleto asko. Bai, pilo bat. Así que datorren azteku ebe bai, hartu parte, eta boleto gehiago aukiteko, eta bertok eta maiatxun. Markel, dano desetan gauz. Vale, eskerrik asko orduen. Placer handi bat, Markel, betiko modu handi bat. Venga, Markel, gerarte. Bueno, ya está. Posposik itxiogu, mutile? Bai, ganera, poteura laiko, txegu. Ardau batuken gaben eskuenda, bala, hostia. Gaur iguele juerri, argi. Kontuz. Simonen ona mote handi, Bai. Bueno, Asier, permituko estezu gauzatxo bat eki, agurra sasi aurretik eta astu orduko, bai. Agurra, ondino. Bueno, gero. Gero engo estezu parentesia. Venga, vale, gero engo parentesia. Vale, ba, orduen, oin toketan jaku, datorren azteko Leisinger aurkesti, ez da? Bai, claro. Eta datorren azteko Leisingerra aurkesteko, ba, mendekogu audizotxo bat, ipiniko txutela, oin. Aurrera. Ipijupurre petapa, eperipia padapa, kopo frapadi piapa, seteidipi chupundapa.
perdi piko poapa, sapantapa mapañapa, me pendepe bapaldepe, sapan fapausto podapa, peki apan bipi, gopo yupuri piapa, tapa kapa pipi tapal, ipi yupure petapa, sapan mapar kopodapa, ipi papare perapa, tapa epego poapan, oporopos que petapa. Yuhuhu! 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 Uhihiha! Bueno, zelan geratu zaria, hau entzun ustien. Emotea polloka datosela, matxorretik bera. Niri ahotz ezagunen. Ezagunen jate, bai, ez da, niri bai. Baina hau kanpotarra izan da, kanpotarra estatutik kanpoko eba. Arizona jugadora, Ez da giguzi eskuntzatan ebilidan, Ja, hori ez dut arrapa ez. Doinue ezagunen jate? Doinue bai. Eta botza bai, eta esango neuke, ondala gitzen zutela hori hotza. Gaur bertan gainera. Just favor. Bai. Bai, bala, lei. Bai. Vale. Gaur. Josus, zer izan ba. Vale. Bai. Vale. Ba, bueno. Gure oso luzetxu da eta beste baterako itxingo du, zeitik ja pizkat luzetuen gara. Bai, entzuliak badaki aukeria atzera botateko. Bai, eta entzun Eta barriro. badakizue, beti satitxu hau, sarietara egoten dugule. Eta entzuna lozuela gure danetan. Eta bueno, parte hartzeko. Hori da, Evidentemente. gogorateko. Pipiapa. Parte hartzeko, bielu bierdozkuzue edo WhatsAppera, esango dugu telefono makia, 654 03 779 Barriro irati, zeba. 654 03 779 telefono zenbakira, bielo lozue WhatsApp bat, audizuek eskartzen nagusela barriro dinetu dugu. Eta papeleta bikoitza aukinan lozue, oran geratu ginen, audizuek bieltzen badie. Eta gero, sare sozialetan, bebai idatzea lozue, zein dan gure abeslari sekretua, Instagramen, Facebooken, Twitterren, YouTubeen bertan, edo gure WordPresseko horri zen bebai. Bai, iruzkinak bebai aldi. Aukerak ugeri dauz. Eskusarik ez dau, parte ez hartzeko. Telegramik ez tekugu, baina bueno. Bueno, bierba da bai, eingo dugu. Eta TikTok, eta Twitch, eta bai. Twitch. Vale. Ya está. Amaitu hau. Amaitu da? Listo. Amaitu hau. Bueno, asko eskara luzetu. Eskara asko luzetu, baina bueno, apurtxo bat. Bilurri izango salakuen etorri gara eta azkenin luzetu. Osa, bilurrez, laburri izango salakuen etorri gara eta azkenin luzetu. Gustora luzetu dugu baina. Bai, guk mingaineri eraiteko arazo handirik ez teku. Bai, bueno, eta amaitzeko abesti bat, eta gainera jakin deizuen, bueno, itxoin, parkatu, unai etxetak zozer zamiozko, bai, parkatu. Amaitzeko gogoratu nahi nabeen, gure herrize altzetan dabilen ganbotaz, bai, gaur lanien dabil eta ezin izin detorri. Gogoratu entzuten dabil zuzenien, bai, eta ez hauzen lekuen, lanien zabizen lekure aupada bat. Beste aupada hundi bat Maitan etoton etxera, pizteot pizkatren makali dauiela, beraz Maitan emetik osatu zaitez, deskantzau injarrak hartu da biziar zapatu eta topera etorri zaite. Aimar kontu zibili hortik estrangerotik, badakigu biziar abioi bat hartzeko esaela eta badakizu kontu zibili, bueltan gure zaituguleko. Kontuz Merkelegaz. Eta hori da, Merkel eta Palaukin, Berlinera joeteko asmueko lausteot. Merkel. Ondino batxedo. Eta kontuz bebai Rekal bai. Zudeko zun sorokeriziaz, igual sozera idatxule pasau, así que kontuz zube bai, bale? Eta hau pasu. Bai, beti izan jo izen da bakarrik. Eta, bueno, gaurkuek nipentzean dute esan da geratu diela. Bai.
Eta, beraz... Bai, eta esan daigun bebai, aldozuela Twitterretik edo WhatsAppetik goruzun lekutik, abestiak gomendatu guri. Bai. Gaur, ekarriozku bere umetako abesti bat Eñauta jartzauenak. Bai. Eta, bueno, gelditzen gara abesti honekin. Bere playlisteko pole positionean. Hori da. Bai, eta abesti hau da, goizeko euri artean, Txomin Artolaren eskutik, así que... Beste barik, izen zoriotzuek, laiziar saleok. Eta ondo pasau azte buru eta tornaztie bai. Barikuen egongo gara, ondo bizi. Goizeko euri artian aterkinari gabe eskuak sakelean pena bat bihotzian etxetik urrutinago kaletan bakarrik goizeko euri artian gitarra bakarrekin lan bat hartu behar dut gau zerbait bazkaltzeko inorken hau hartu nahi arrotza naizeleko kaletan abestu dut nere herriko kantak jendea zerbait utzi du goizeko euri artian ez horrela ibili neskatxak esaten di hobeki hemen bizi gubiok elkarrekin batzuetan galdetzen diot neure buruari zertarako naizen hemen zergaitik ari naizen betiro kezkatzen baina aurrera joan behar du bidea hartu arte bakarrik izan behar du hori iritsi arte eta egun on batian pozik ikusiko du iguzkia agertzen goizeko euri artian